Iraunkorra da garraioa tailerra egin aurreko lanean, ikasleek beren leku aldatzeak aztertu eta kuantifikatuko dituzte, hiri mugikortasunean duten esperientzia. Gorantz doan mugikortasunak ingurumenean, gizartean, kliman, osasunean eta barretan dituen eraginei buruzko datuak ezagutuko dituzte tailerrean. Azkenean, ikasleek lan neketsu bati egin beharko diote aurre. Garraiobide desberdinek ingurumenean dituzten ondorioei balioa ematea eta garraiobidei aplikatzen denean iraunkor hitzak duen egiazko esanahian sakontzea. Garraiobide osasungarria da bizikleta, eta hirian barna askoz ere lasaiagoa eta garbiagoa den modu batean ibiltzeko aukera ematen du. Mugikortasun iraunkorrari buruzko hizketaldian, gure berberetan autoek eta bizikletek duten harreman zailaz gogoeta egitera bultzatzen da. Bizikleta bultzatu nahi da. Hiria bizikletak gainetik ikusteak, pertsonen altuera berberean. Hiri berria, maitagarria, divertigarria erakutsiko die, beste erritmo batean. Modu seguruagoan erabiltzeko ordea, ikasleek hobeki ezagutu beharko dute beren bizikleta. Zer joan daitekeen gaizki aurre ikusi eta irtenbide eraginkorra eman beharko diote. Honen bestez, bizikleta doitzea ziurtatzeko oinarrizko mantentze lanak ikasten hasiko dira, eta hartara, bizikletak iraungo diela bermatuko dute. Programako edukiak barneratzeko eta jokaera arduratsuak indartzeko, Iruñerriko mankomunitateak ikastetxera joaten den autobus bat jartzen du taldearen esku. Ikasleek parte hartu dute tailerrean, ezagunak zaizkie unitateko edukiak, eta orain zerbait berezia behar dute. Bere txantxean eta parodien bidez, pertsonaia batzuek begien bistan jarriko dituzte jokaera eta jarrera batzuk autobusaren barnean. Hain zuzen ere, elkarrekin bizitzeko den gune horretan. Ikasitako guztia simplifikatu egingo da, bestearen tokian jartzen jakitea da. Proposatzen diren jarduera guztien artean, behar bada deigarriena da hau. Oroitzapen sakona uzten die ikasleei. Pertsonaien antzezpenak, imitazio bakoitza, txantxa bakoitza, ibilbidea bera eduki didaktikoak dituen gidoi zaindu bati dagozkio eta giro lasaian gertatzen dira. Orain denek ezagutzen dute gertutik autobusa, dituen alde onak eta txarrak, bai eta erabiltzaile direnez, dituzten eskubideak eta bete beharrak. Arauak eta jarrerak barneratu dituzte, eta eguneroko jokaera arduratsuetan islatzen dira horiek. Hirian barna ibili eta gero, ideiak argi dituztela jaitsiko dira ikasleak autobusetik. Hiri garraioa eta mugikortasun iraunkorra programak joaten eta etortzen irakasten digu, baina aintzat hartuta ezagutza, ohitura eta jarrera berriak, hau da, iraunkortasun irizpideak aintzat hartuta ibiltzen. Joan etorrian ibiltzeko premiaren eta gure eta inguruan dugun ingurunearen bizikalitatearen arteko oreka lortu behar dugu. Gure eskubidea da, baina baita geroko belaunaldiekin dugun betebeharra ere. Helburu horixe bera jarri dio bere buruari Iruñerriko mankomunitateak. Hain zuzen ere,
hiri-garraio eta mugikortasun iraunkorrari buruzko ingurumen heziketako programaren ideia da eta hori bultzatzen du. Nola nahi ere, helburu hori lortzeko ezinbestekoa da eskolako komunitate osoa inplikatzea, irakasleak eta ikasleak, eta bai Iruñerrian bizi garen guztiak ere.